hemen ezer galaraztu gabe, beste mundura noa, aizak aranaia. Bizitza hontan, mundu zikin hontan, atzipetua izan naiz jostailu bat. Aldarri batekin deitzen hau heriotzak, gauerdi hontako bakardadean, orain ezin dut ezer galaraztu, abere bat bezala bizi izan naiz. Bihari egingo naiz, lagundu nazu, bihari egingo naiz. Bihari egingo naiz, lagundu nazu, bihari egingo naiz. Nere hilzoriaren erdian, pentsatzen nago heriotzarekin. Aldarri batekin deitzen hau heriotzak, gauerdi hontako bakardadean. Bihari egingo naiz, lagundu nazu, bihari egingo naiz. Bihari egingo naiz, lagundu nazu, bihari egingo naiz. Mila esker, benetan. Goresmenak! Haupa, Goresmenak. Oso emozionatuta nago, orain ez nuen espero bat ere. Ze hemen gaude Nafarroan da Bizkaitarra eta ez dakit. Ez nuen espero. Egan nahi du publikoak eta epaimahaiak bereziki gustuko haukan duela, zure kantua. Zuk nola pasa duzu? Ni Angoian oso ondo pasatut bai, gaur disfrutatu dut asko, eta hori oso ondo pasatu dut bai. Gainera martxa apur bat eman diot honi, da ondo. Kantuz segituko duzu? Bai, hori espero dut, bai, hurrengo urtean Euskal Kantu txapelketan parte har dezaket, orduan bai. Bideoan ongi segi, mil esker. Eskerrik asko.